Deabrutxoak dantza dantzatzeko hiru pausu ikasi beharko dituzu. Paseoa, iturria eta aldaketak. Has gaitezen paseoa ikasten. Bi errenkadetan eta bikotearekin aurrez aurre kokatuta, atzeko bikotea paseoan saltoka hasiko da. Atzetik aurrera lehenengo, buelta erdi eta aurretik berriz hasierako posiziora. Beste dantzariak bitartean txalotuko dute. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jarraian, lehenengo bikotearen txanda izango da. 8 saltotxoetan atzera joango dira. Eta beste 8 aurrera bueltatzeko. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paseoa egin eta gero, iturria pausua egingo dugu. Lehenengo dantzariak bakoitza bere aldetik atzera joango dira. Eta errenkada bakoitza dantzari hauen atzetik joango da. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Behin hona iritsita, lehenengoko bikoteak zubi moduko bat egingo du. Eta talde guztia zubi horren azpitik pasatu beharko da. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Egin dezagun iturria pausua berriz dena jarraian. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zubia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hurrengo pausuaren izenak dion bezala, bikotearekin aldaketa bat egingo dugu. Honetarako, denok eskuineko oinarekin hasita, 3 pausu emango ditugu. Gero, iztarretan kolpe bat emango dugu. Beste 3 pausu eta txalo bat. 3 pausu berriz eta kriskitina. Eta bukatzeko 2 pausu bakarrik eta kolpe txalo kriskitinekin bukatuko dugu. Froga dezagun dena jarraian. 3 pausu, 1, 2, 3, kolpe, 1, 2, 3, txalo, 1, 2, 3, kriskitinak, 1, 2, kolpe, txalo, kriskitinak. Beste behin, prest, 3 pausu. 1, 2, 3, kolpe, 1, 2, 3, txalo, 1, 2, 3, kriskitinak, 1, 2, kolpe, txalo, kriskitinak.